Bueno, hau den hoi, zekara prentxarrekoarekin eta lehenik eta behin guzki, ere maikidea ere aurkeztu nahi dut, Jon Astorkiza, CBTR enpresaren ordezkaria izuzen ere enpresa honekin, eurekin ari gera, garitu gera, azken batean getxoko udalaren web horrialdearen berreitze prozesu hau bultzatzen. Nik alde horretatik egoratu nahi zuluke, urteak gara matzora gura gure herrian nola baite modernizazio prozesu hori bultzatzen orokorki, ekipamenduetan eta bar. Eta beraz argi geneukan prozesu honetan herritarrekin komunikatzeko eta gure kanpoko proiektzioa bultzatzeko hain importantea den gure udalaren web horrialdea ezin zela kanpoan geratu zen. Ekin diogu beraz gure web horrialdea berritzeko helburuari eta gaur sakon eta profesionalen bat geratu ondoren emaitza aurkezten dizuegu. Prozesu berritzaile honen zutabe nagusienak, lehenengo bat herritarrekin komunikazio eta razio kanal zuzenagoa eta errezagoa sortzea, bigarren izango litzateke gure herriko kanpo proiektzioa eta kanpora bideratzen dugun informazioa ere hobetzea, eta hirugarren bat ikusteko era hobetu nahi genuen ere, web erakargarriago bat eginez. Pentsa ezagun getxo datuen arabera internetera estu lotuta dagoen herria dela edo garela, eta gainera turismoa lan egiteko eta beraz gure herriko kanpo proiektzioa bultzatzeko erabakikorra den tresna baten aurrean gaudela, hori inork ezin du ukatu. Eta datuak hor daude mai gainean, 2010ko datuak ematen baldin baditugu, bertan ikusi dezakegu nola getxoztarren 188.54 bat ordenagailua zutela. Hain zuzen ere, eta hoien artean 186.26 bat internet zutela euren etzion. Eta web horrialdeari dagokionez, 2011ko datuen arabera, 2,111,443 bizita eduki genituela gure web horrialdea. Datuak beraz adierazgarriak dira eta argi eta garbi. Adierazten dute ze garrantzitsua den bai gure herrian, gure herritarrekin harremanak estutzeko eta informazioa bideratzeko momentuan, eta bai gure kanpo proiektzioarentzako ze importantea den gure web horrialdea.